Hemen berriz DC. DC bihurgailu lineal bat, transistorea daukalako, tensioa VDC egonkortzen duena. Intensitate tarte hau eskatzen ari da subzirkuito hau, eta hori hornitu behar du transistore honek aktiban, eta tensioa finkatu behar dugu tarte honekin. Potentzia bajuko, base tensio horrekin. Hemen 5,7, hau aktiban hemen 5 voltio izan behar ditugu, finkatuta. Eta honek eskatzen duen intensitatea transistoreak eman behar dio. Bateria tarte horreko edozein tensio eman dezake, eta diferentzia kolektore emisorean erori behar da, hau finkatuta. Bale, zer eskatzen diguten, ia, kalkulatu transistorearen potentzia maksimoa sistema honetan. Transistorearen potentzia maksimoa, ia, transistorearen potentzia kalkulatzen da beti PTRT, eta esaten digute baseko intensitateak eta tensioak kontuan ez hartzeko, zirin besteneko tensio hau VC eta IC handiagoak izan berdera. VCE, bider, IC edo IE kalkulatzen dira. Orduen, hola xe, maksimoa noiz izan behar dugu? Pues, hau, maksimoa denean, PTRT max, VC maksimoa noiz daukagu hemen. Hemen, tensio finkatuta egon behar da 5 voltiota. Aktibo egon behar da, 5,7, hemen 5 voltio. Baina hau VC maksimoa izan behar da, hau, 12 denean, 12 ken 5, berdin. Beraz, VC maksimoa da, bateria 12 denean, ken 5, hau da, 7 voltio ditugunean hemen, bider IC maksimoa, eta IC eta I berdinak hartu ditugu, eta hau denean 2. Beraz, hau izan behar dira, 14 batio, 7 bider 2, 14 batio, transistorearen potentzia maksimoa. Ez digute eskatzen minimoa, baina kalkulatu dezagunia minimoa. PTRT minimoa noiz izango zen. Hemengo tensioa minimoa denean, hau bajuena denean, ez da? Hau finko denez, VC minimoa izan behar da bateria bederatzi denean, eta 4 voltio hauek VC-en erori behar dira, bider, intensitate minimoa da goenean ematen, 0,1 amper, eta izan behar da, 4 bider 0,1, 0,4 batio, Uste, bale? 0,4 batio, bai, 0,4 batio, beraz, tarteontako edo zein batio egon daiteke xautzen transistorea, hori da, galdetzen dugutena. Ia, hau xelebrea, jokaldera hau. Erabili dezakegu transistore bipolar batean MOSFET transistore bat, VTH 0,7koa, MOSFET transistore bat, hemen zer gabitza egiten? Hemen bagabitza finkatzen tensio hau finkatuta eta kentzen diogu VBE. Hemen, irudikatzen badegu transistorearen bere VBE, hau diodo bat da. Diodo bada, horrexe, VBE, eta hemen irudikatzen badegu IB, edo IC ere bai, zeren IB eta IC lastionatuta dute linealak bira aktibo dagoenean, beraz, IB edo IC irudikatzen badugu hemen diodo baten horrexko erantzun esponentziala eta azkarra izan behar dugu. Bale, zer gertatzen ari da? Hemen. Bagabitza, transistoriari eskatzen tarte hontako intensitatea. Demagun, hemen ditugula 2 amper, IC irudikatzen badugu, IB beharrean, diodo honen irudikapen honetan, eta hemen baldin badukagu 0,1. Bale. Eta intensitate horientzat, base ikorle tensio aldatzen da horrelaxe diodo bat bezala. Hemendik onutza aldatu zaigu. Ziur sistema honek eskatzen baditu intensitate ezberdinak, guk hemen beti jartzen digun 0,7 voltioiek pixkatxo bat aldatzen dira. Tarte hau izan behar dugu aldatzen dena. Gauza da, hau horren esponentziala da, eta horren azkardua gora, tarte hau txikia izan behar da. Hau txikia izan behar dela. Orduen finkatu dezakegu 5 voltioiek, pues 0,8, 2,5 tartean. Zer gertatzen da? MOSFET transistore batean. MOSFET transistore batean, irudikatzen badegu, hemen izan behar dugu GS, eta hemen de, VGS, irudikatzen badegu, eta ID, egora berdina izango denuke hemen, VGS, izango zen tensio diferentzia hau, balio digula, finkatzeko hau, balio batera, eta hemen ID, zen intensitatea ID izango zen, egora berdina izango zen hemen, baina base emisor hemen izan beharrean, base igorla izan beharrean, VGS izango denuke, eta baldin bada 0,7 VTH, transistoren VTH, pues erantzuna, gogoratzen baduzu, transistor hauen erantzuna ID eta VGS arteko funtzioa, hau izan ID da K zati B, bider VGS ken VTH, ber B. Kasu honetan, erlazioa ez da esponentzial bat, diodoaren esponentzial azkar hori. Kasu honetan, berdura bat da, ber B erlazio bat da. Eta berain arteko erlazioa izan behar da, gogora jo behar da, baina motelago. Orduen,
intensitatea, magabiltza eskatzen transistoreari, kasu honetan MOSFET bat, 2 amper eta 0,1 artekoa, horrek eragin behar du aldatzea VGS puntu honetan eta honetan. Eta funtzio hau, ez dakit, hau baino gutxiago azten denez, tarte hau handiagoa da. Eta tarte hau da, honi kentzen dioguna hemen 5 voltio jartzeko. Beraz hau, tarte hori aldatzen baldin badago, demagun hau dago aldatzen 4,5 eta 5,5 tartean edo gehiago. Beraz, bueno, erabili dezakegu MOSFET bat bai, baina hau aldatu behar zaigu. Honekin baino askoz gehiago aldatu behar zaigu. Honengatik.